Bueno, egunon guztiei eta ongi etorri berriro ere ODS irratiaren zuzeneko emanaldi honetara. Gaurko egunean, egun berezia daukagu, urriak 2 izan zen gizarte hezkuntzaren nazioarteko eguna, ospakizuna, eta guk gure fakultatera ekarri dugu gaur urriak 4 guztion artean, programa berezi bat prestatu dugu, gai zentrala izan da gizarte hezkuntzaren figura hezkuntza formalaren baitan, uste dugu gai potentea dela eta pilpilean dagoena, profesional desberdinak izango ditugu gurekin, baina orain irratiari hasiera emateko gure fakultateko beste partaide batzu ditugu, proiektuaren parte direnak ere, eta proiektuaren abentura honetan ere gurekin egon direnak. Gurekin daukagu Urtzagarai, fakultateko dekana, egunon. Egunon, eskerrik asko. Unai, ez da, gure abentura ere hemen hasieratik egon dana, eta orain ere, zean da, Unaien abizena, dekan ordea. Abizen luzea da, baina... Abizen luzea! Txitxagitxe. Bai. Egunon. Maria Dosil, ez da, Gizarte hezkuntzako praktikoneko dekan ordea. Eta Lorena Arreioso beti ere gurekin, hemen mailan, atzoko formakuntza espresa egin da, dena prest. Eta, bueno, zelan ikusten duzu gaur eguna? Ni hasiko naiz? Bueno, niretzako ore bat da hemen egotea, eta batez ere oso harro gaude fakultatean proiektuak aurrera egiten duelako, irrati honen proiektuak aurrera behin eta berriro egiten duelako, eta urtero hainbat ekitaldi egiten dituzuelako, egiten ditugulako, eta uste dugu oso proiektu erakargarria dela, eta gure fakultatea ere azaltzen duela kanporantza. Eta bestetik, zoriondu nahiko nituzke, gizarte hezitzaileak zareten eta diren guztiak, eta baita ere gradua egiten ari diren ikasleak, beraien eguna izan delako, ez? Ez dakite Unaik, jarraitu nahi duen zer gehitzen? Ez dakit, esan, nahi tokatzen zait, igual, jasangarritasunaren betiko txapa emotea, edo ez dakit... Bueno, gogoratu behar dugu, hau jaiozala bai, CBL proiektu baten baitan dagoela, eta ODS irratia ditzen dela, zergatik, ez? Horretxegatik, eta, hori da, ez dakit, beharrezkoa edo funtzeskoa ere, ikusten dugulako, hainbat alderditatik, jasangarritasunen hezkuntza edo hezkuntza ekosoziala deitzen duguna, gure gradu honetara ekartzea, eta oinarrizko erreminta gisa erabiltzea beharrezkoa dugun eraldaketa honentzat. Gainean ditugun erronkei eta behar den moduan egiteko alor guztietatik, bai eskolaz kanpo zein hezkuntza formaletik. Así que, espero dezagun proiektu honek laguntzea neurri baten hori edatzen, hori zabaltzen. Gure xedea hori izan, ez? Hasieran, pizkatxo bat batu ginenean 3-4 pertsona, eta gero handia egin zanean bebai, hori da, ez? Ikustera ematea egiten dien gauzak, eta beti ere perspektiba ekosozial horretatik, eta gure irratiaren zena edo dala da, irrati komunitarioak. Horregati ditugu hainbat erakunde, etorriko diena bebai, eta ez galtzeko unibertsitatea eta gizartearen arteko lotura hori. Eta hor, zuzenean Maria daukagu, ez da? Hor, gizarte eta hezkuntza ez, praktiketan dekanotzatik eta, entitate asko gaude hor lanian beti, eta ezinbestekoa da plazaratzea gaurko egunean hezkuntza formalaren, ez, gaia, zergatik baditugu, kokuken, edo ikasle batzuk, kokukekin proiektu batzuk baita. Gero izango dugu kokuk, igual ezagutzen ez duzunentzako da gizarte hezitzaileak daude eskoletan, da gero ukiko dugu ere tartetxo bat beraiekin hitz egiteko. Hori da, eta horregatik, azkenean uste dugu ez, momentu hauek edo irratian plazaratzen diren gaiak ezinbestekoak direla, ikasleak ezagutzeko, beste entitate batzuk zuk esan duzu moduan maila, eta ikusteko baita, praktikan edo esparro horretan, edo gai edo bide horretan beste entitate mota batzuk daudela, ez soilik hezkuntza formaletik daudenak edo hirugarren sektorekoak hain zuzen ezagunenak, edo graduan zehar ezagutzen ditugunak, beste batzuk daudela berriak, proiektu berriekin, eta hori da gaurko egunean hitz egingo dana, gero Nexus proiektua baita edo hitz egingo da horretaz, kokuken azuk esan duzu moduan, eta nik uste ezinbestekoa dela, gaia baita mahai gainean jartzea. Bai, eta ere gehiago etorkizuneko gizarte hezitzaileekin galtzenen hemen, ezta? Ze askok esaten digute, joen esaten zuten.
esaten digut, ez da, etorkizunean non egon alna, zer egin aldot, ez dakit, ez da, pizka galdot, eta bueno, nik uste dut ere garrantzitsua dela hori ikustera ematea. Astu baino lehen, ere, eskerrak eman nahi diote gizarte hezkuntzako elkargoari, Euskadiko elkargoari, gaur ezin izan da gurekin egon mailan, baina bai prozesuan lagundu digutela, eta beti harreman estua ditugula proiektu honekin bat. Eta besteri bai, ikasiko gara lehengo elkarrezketekin, mila esker Urtza, Unai, Maria, egunean zehar etorri nahi baduzu, hemen egongo gara. Gero nago. Eta, gero zaude, ez da. Eta mila esker, gero arte. Esker zuei. Bueno, cambiamos.